Kaixo lagunok eta ongi etorri Txorienera. Asteburua ate joka daukagu eta guk gaur gure zerrendetan hor lana dauzkagun atzeratutakoetatik bat kenduko dugu, Patri. Bat ekarri oso. Bat kentzekoa. Zein? Hau ikusitxe zer da. Apentzen zira tomate lehorrak ore oliba oliotan baina uste dira oiasko gibelak ez. Bai, patea egingo du, oiasko gibel patea, eta patea lagunduko du lako saltza berezi batekin. Aber, atatzen zaidan, remoulade. Remoulade? Nik uste dut holan ez dala pronuncioko. Remoule saltzarekin lagunduko du pate hau eta ogi txigorki batzuekin noski. Nola egingo du pate hau? Erresa. Lehenengo txikitiko ditugu baratxuri atal pare bat eta tipulatz batzuk txiki eta erregosten jarriko ditu olio pixkatekin. Gibela garbitu, gero lehortu eta 15 minutu barazkiak erregosten ditugunean salteatuko ditugu minutu batez. Patxarra bota, irekin aldi bat eta kanpora. Hau birrinduko dugu gatzarekin eta piperbeltzarekin eta horrelako labeko erretillo batean sartu ondoren labean 180 gradutara 45 minutuz egingo dugu. Remole saltza egiteko mahonesa bat egingo dugu arrautza batekin, ospin pixkatekin, gatzarekin eta ekilore olioarekin eta horri gehituko diogu antxoa txikituta, kaparrondoak, oliotako luzokerrak, ziapea, estragoi lehorra eta perresil zehatua. Danan hasi eta listo dagoenean honekin zerbitzatuko du patea. Bata ondoa, bata bestearen ondoan, o gainean, ikusiko du. Bueno, ohikoena, hauek gibelak esan, nahiko erresa izaten da, arategietan galdetu euskero lortuko dizkizute, supermerkatuetan ere uste saltzen dituztela olako erretilutxo batzuk. Terrina txiki batzuk, ez? Hau zuk esan zenean, zein jarri dituela hauek? Dunak, nahi txakurrak. Bueno, benetan... Zemerkia izeten da, aragisa dauka, proteina pila bat dauka, eta txakurra emun ezkero da katuei, Mokatuik pila guztatan gake hau. Da, ikusiko zuen. Bai, gaina, uste dut, kilo erdi erolan balio, euro eta piku balio izaten du, ez da garestia. Ez da bape garestia. Eta zuen, zuen maskotak ero eskartuko du, Bai, zezaten da, txakurrei da, eman bijakela, aragisak gordinik. Ematen botazo olako azpizuna, igual garestia tarako jatzu txakurran elikagaixa, beraz, oiasko gibelak hortako dauzue, bai. Bai, eta burni pila badauka, eta norbera jateko oso goxua da, hemen txakurra izan dugu, baina, guk etxean hauek jartzen ditu, guretako bai. Bai, tipula pila bat erregosten dut, eta tipula hortan salteatu, patxar pixka botaten diot, eta bikotea eta niri holan gustatzen zaizkigu. Ni frejitu eta gustatzen gat. Frejitu da? Bai, holan, harinetik eta ogi birrindutik pasa, frejitu, klasiko handi bat. Bai, gibela holan jaten da netxian behintzat. Kipulakin o kipula barik? Kipula barik. Lagun garrimo, ez? Bai, holoxe. Bai, ogi birrindutan pasatu da oso goxua da, eta, gu beti, guarnizio moduan tipiko izaten da, kipula ondo baina. Ogi birrindutik pasatan ikustut dana dagoela goxo, Bai, dengunean lagun bate botazidan, argazki bat hau ingen duen lehatzan hamburguesa hori ogi birrindutik pasata da zen. Tio, horrela dana dago gozua da, bai, hori da. Bai. Bueno, hoxe, pate kontua gaur Frantzia aldera jungo gara, bertako errezeta, pate de campañ. Pate de campañ. Ezkenean, pateak nahi dago esan pasta bat edo, ore bat, ez? Orduan, hori egin zeike, gurosunaken. Gisa esan. Osa, geixen da, ohikuena, izeten da, edo nik pentsatzen dauen, ohikuena zala ahatian patea. Txerrian, Bai, ez, munduan geixa kontsumitzen dana, da, txerrixana. Bai. Nauen esango, osakit. Honek egisa da, honek patiak eta izeten dinan komertzialak, eta horrek etortzen dira horan tarrina txuri baten da, iragar gixak da botatzen zabien, horan jendeak medixendatzeko hartzen zaben, eta horrek txerrixanak izeten ziren, ez? Bai. Normalien. Bai, bestela jarriten du, antzar patea, patea izokinan gaur egun badaude, galuzearenak, vegetalak egin zen ditu txorienen. Humusa azkenean pate bada, Pate bada, Bitu, gu, Michel Gerard frantzian egon ginenean lanean, egin duen pate bat, eta zan, oholkiana. Zan, oholkiaren nasketa egin, baina gero birrindu, latetan sartu genuen. Odolkia, odolostia izaten duzu. Odolostia, bai. Odolostia, buskentzak. Ogoten bada beste horra arratia inguru, hor buskentza ditzen jote. Arrasaten bai buskantzak, Bai, buskentzak izan da, bitu. Buskentzak hartu, buskentzan nasketa berdina, odolarekin, aragia eta koipiak eta dana, eta birrindu ondo, konserba latetan sartu, eta esterilizatu iten duen, egoziten gendun horre latetan, eta holki pate bat egin duen, goxua. Ondo. Bai, hori, ez dakit, hori beti dago goxo, nik uste dia gaur gozen abila, baina bai, pateak isa beti izeten die gozuak.
hor bai berezti behar dana, jente ez dugu, gaur, pate jando, eta ikusten duzu, on badagoela, mikuit bat jarrita, eta, parkatu, pate gauza badago, antzar patea, antzarraren gibelarekin indako patea, foarekin indakoa, baina horri beste osai batzuk, eta dana birrindu iten da, eta ero dago mikuita. Mikuita ja, pate, foa beste gauza. Dala, gibel freskua, itxen dana hori plantxan, ez? Hori izaten duzu. Hori da, hori gibel freskua plantxan, baina gero mikuit izango zen, gibela bakarrik hartu, ondo iten duzu, inalda, ireki izanak eta garbitu, ero osori baita hartu, eta, bueno, egosi iten da, ero uretan, ero Maria bainuan, ero bere antzarkoipean bebai egosi alda. Eta hori, zabaltzen dozunean ikusten dozu, ez dauela birrindu da, zaukitza ditu horrek zainak, eta testura ezberdina da, eta ez dauka ezer, bakarrik pate batek izan alditu osagai ezberdinak, horre bakarri dauka gatza, piperbeltza, azukrea, eta ero patxar pixka botal zaio. Hori, Bilbon itxen daue karnizeria Tinon santutxun, bat makatzakin. Osa, holako bat, ekarrin bihotzut, Osa, benetan, superona. Bai, kabonetan pila saltzen daue, baina gero, oindala, lau urtetik edo, itxen daue urte osoan. Eta bai. Eta zer dauka, barruan ero naztuta, o nola makatzen? Bai, ez dakit, saltzen dago olako bloke baten, zeberak itxen da, borobila egin biharrian, itxen dagoelan karratuan, dala forma tradizionala edo. Hemen, hori da, karratuan. Baina, normalien gaur, berak esan zuztan, ni joan nintzen, joan zan urtean, arategira, joan zan urtean, ez 2008 batean, da berak asaldu zuztan. Carlosek, itxen ditxula, holan, badera tradizionalian, ze gaur egun mundu osoak saltze ditxu, olako molde batzutan, borobilak eta danak aplastau, da berak itxen dauena da, olako baten, eta sartzen dau makatz zati txikitsuak. Eta oso onda dago da, karamelizatua bezala, osea, gero bakitzu jende asko botatzotzala, ogi holan tostada bat, gero, patia, eta gero botatzotza olako marmelada bat, edo gozokiren bat. Eta horre ja berak ekartzen du. Bai, horre ez jako bota bir, ze berak ekartzen du, eta berak esan zuztan. Igual gure bozu, olako ospintxo bat, aiz modena ospintxo bat gainetik, da hori bai juten jatak da ondo. Baina ez hori ospina karamelizatua dana. Ospina modenakua. Bai, normala ez, hau lodi hori oinen modan da. Azukre pila bat daukana, hori ez, normala. Eta, benetan, pentsau jaten. Bai, lehen, molde hemen neukan, da astu inzaita saltza, baina betiko foa erolan egiten dana, olakoetan hartu, gibelak, eta hor sanak endu badizkiezu, ondo, bestela hor uretan usten da urrotzekin, eta odola ustu egiten da, eta sanak geratzen dira, baina garbiak. Jartze jozu hemen, gatzez eta piperbeltzez da sukrez da horregaz ondu eta patxar pixka bat, eta labean, egitea da, ondo holan aluminio paperarekin jarri, eta hori, bitu, apuntatuko du gure beharren bezeta. Zerrendarako? Zerrendarako, ja, gaur bat kendu dozunez, gehitxu. Beste bat sartu. Beste bat gehitxu bia. Behar da, Patri, hemen errezeta bilatzea zugun ja, laro eta piku errezeta da mazkigu, eta pentsatzia kosta iken da batzutan, Bai. Nibeti nabile inspirazio bila, da horregatxe joetan az jatetxietara, da lagunek esaten da, lengunean dagoen ez dakizetan, hor nabila mobien apuntaten aplikazio baten, baina, Kanarietatik ekarri zen. Ideia glapuntan. Kanarietatik ekarri zen, zerbait, hor gaunetan non zen oporretatik, ideia ematen ekarriko zen. Eta Parisetik egon nintzen abenduan, eta egon nintzen hori txen olako ikastaro bat, kruasanak eta napolitanak itxekuak, beraz, hori bai zerrendarak eitxuko, da kanarizetako bai. Urrengo programetara. Batzu postu di hor, kruasanak doan behitu da, eta, hori bide ginen itxen. Tipulatzak erregozten hor, zua jetxiko dio pixat, eta oin, berakatza ere, txiki moztu, eta bertan. Eta jungo da, nik ibelak, hauek berez holan jateko moduan egongo ziren, baina ni gustatzen zait urrotzetatik pasada bat eman, eta garbitu bat, eta ero lehortu, pixka bat moztuko ditugu, kontu da, gero birrindu inbar ditu dela robotean, ez kara ibili gare erotuta, Eta horrelako enrezeta antzekoak pila eta aurkituko dituzu, Eta batzutan, gibela ez dute salteatzen, ez dute erregozten, ez ezer, ni gustatzen zait hemen, sartaiti pasatzea dana gustatzen zaitu lan bueltat, pure bat iten duzunean moduan, ez? Barazki krema, barazki guztia jarri, ura bota, egosi eta ero birrindu, barazki krema da, osoa dago, garbia da. Baina, erregozi pixkat, olio pixkatekin, hori da, olio pixkatekin iten bazu, eta gero horra patata bota, eta gero birrindu. Kariño apurtxo baten. Bai, ez da kostatzen ezer. Lehen esan dugu, hau dela era tradizionala, olako molde karratu baten eitxia, baina 14. mendian patia zan ostore bat. Zan, orako ostore bat, eta patia deitzen jakon, ze egoten zan, betegarrixa izaten zan, aragisa edo arrain txikitua. Orduan, itzen zabein,
apurat prozedura berdina, bai, barazkixak erregozi, gero aragixa bota holan ondo txikituta, eta gero ostoriaekin, hori bentzaukat, oso barregarritxa, bueno, gaur egun modernidadeak eta gaur egun jendeak minimalismora jotzen dago, ez? Holan jarte ditzu gauzak, bi gauza holan plater baten, eta 14. mendian patiak, arrainana basan, itzen zauen ostoriakin arrainan formia. Eta holan jarri begixak eta arrainan bustana da dana. Eta aragixana basan, itzen zabien, aragixan forma edo animalixan forma. Berez, pentsau jat, ez dakit. Kreatibidadia, hor, liburuetan... 14. mendia da. Hori da, antzinako errezeta liburuetan, eta horrelako gauzak asko egiten zien, baina ostoriakin gaina hori da, ostoriakin hartu, eta ez da izaren itxura eman, eta, karo, kontutan izan, horrelako gauzak egiten zituztenak, erregentzako izaten zen. Orduan, sukaldaria erregearekin ondo geratzen nahi zuen, eta pixkat, imaginazioa behar zuen. Doktore egotia. Bai, eta burua jaten zirela horrelako gauzak egiteko. Eta garrantzia handia ematen zioten, igual... Gozo egotea, bai, gozo onbarzan, baina itxurari igual garrantzi gehiago ematen zioten, izatea baino, zera baino gozoa. Eta, bueno, azkenean erregea bebai beste tortzen bazien ez dakin nungo bizitaria gero, esango zuten, ze artista diran. Ekarrebitzu liburu daukatena etxian, eta honepia gustatzen jata auserixia dena Juego de Tronos, egon zana. Eta daukat Juego de Tronosen sukaldaritza liburua. Eta da, bai. Eta agertzen dien gauza jaten da... Bai, eta orduan, serixian agertzen dien errezetak. Eta batez be, liburuan jartzen dien errezetak, ze, liburuak idatzen zitxun tipuai, pia gustatzen gauen jatia, eta zauen, errezetaz jositxa liburua. Orduan, horrek hartu, kosinatu, gaur eguna pasau, ze batzuk, moldatu, eta bai, ingo ditugu, ze batzuk di oso kuriosuak. Bueno, hor lehengunen izidaten, elkarrizketat, Juego de Tronosen nola zeben bat, potolitoa, bizarrakin nolan zala, liburutegian lan iten zuela, potolotxoa zana. Eta ari elkarrizketa, juntzan alakaletik, eta tipo batek gelditu inzion, zu aktorea zara, eta, hor Juego de Tronosen non ziren da, baki zer ez zegoen ondo oso sineskorra pelikuloetan, zer ezan oso sineskorra eta, zer, basu horrelako potolo egotea. Ze, antzaude, gudan beti bizizara, ez dakin unan, hotzetan, jatekoa urria daukazue, jarraitzen zaituzte beste batzuekin, gudan ez da... Hori sinizu da, gero, dragoia dauzela... Hori da, eta bera, ez du sinisten ni lodi egotea, baina zombiak agertzea, dragoiak agertzea, eta horrelakoa normala, oso sineskorra iritzen zaizu. Ez otzun deitu baten, zina, hori pasau zan oindala gutxi bai, Sirenitan pelikulakin, ze Sirenita inzain pelikula bada, Sirenita hoben zan beltza. Eta jende asko keixatu zan, esan ez Sirenita, ezin da beltza izan, ez dau sinisterik beltza izatia, ez daukala zentzurik. Eta zentzua dauka sirena bat egotia pelikulan da batek abestia da beste batek ez dakiz eitxia, holako olagarro bat, mesedez. Jendia, dantarako. Jendiak itzein behar du, Patri, a ber, sare sozialetan zerbait ibiltzen zara, eta zuk entzungo irakurriko dituzu hor, astakeria, eta jendeak esatuzu. Esan, bai, bale. Esan bai ez, eta bueno. Arrazoia, eta aina gero, ez? Arrazoia eman, bakoitza bere arrazoia, hori jatetxetan dasko, nola, bezeroa beti dauka arrazoia da. Parkatu, ni naiz horren aldekoa, bezeroa dauka bere arrazoia. Zu junan zara bezeroa gana eta saldu aldi oso sentitzen dut, errezeta hau horrela eta horrela egiten da, guk hemen eta horrela egiten du, ez bazaizu gustatzen, baina ezin duzu esan hau ez da horrela. Ez zaizula gustatzen? Bale. Beti daukala arrazoia... Beti ez? Beti, berea. Bere arrazoia. Bere iritzixa, igual. Patia lehen, esan dugun moruan, ostorian barruan zerbitzatzen zen, eta ostoria ibera ideitzen jakon patia, baina gero, 19. menditik aurrera hasi zan bihurtzen gaur ezagutzen dugun patia. Dala, ontzixetan eta olako potuetan zerbitzatuta, eta geixo jaten dala mokadutxo bezala. Azkenian, zuek etxien gabonetan jan izan duzuen bezala, edo igual merixendatzeko lan ogi artean, ogixakin zerbitzatzen da normalien, ez? Bai. Guk ogitartekoa, astero, pate ogitarteko bat jartzen digu. Bai. Eta horbe, denan bezala, ez, guk askotan ez pate onak, eta pate txarra. Bai, danatarik egon da. Urdai espikuekin bezala, gaztakin bezala, danakin bezala, badauz gauza onak da, osatxan. Pate batzuk, txerri patea deitzen dela, eta ikusten duzu eguneko zen badaukan txerria, eta jartzen du eguneko bosta, agian. Bai, da beste dana izango da irina, ura, azukria, holan...
Potolurak. Azukra gaina tartean, nik gaur azukrarik ez dut erabeliko, deitu diazue, eroa nahi duzue, baina, bueno, pate honi azukrarik ez digu botako. Lehen, hori bai, epatu dut, guk foa egiteko, nik foa egiten landetan ikasi nuen, eta han azukrea botatzen zaio pixka. Mingotz puntu hori holan badukana kentzeko, baina, bueno. Bueno, azkenean, umientzako ematia ona da, azkenean dauka zink, burdina, kaltzioa, magnesioa dauka, proteina be bai, eguneko 16tik aurrera, bere ez da, elikagai bat oso orekatua dana. Umiei heldu, eta lan egin moteko. Eta etxean egin aldu zuena, ze gaur ikusiko duzue, egia da, pate eta olako gauzak entzuten dugunean, iruditzen zaigu dela, ostra, hori etxean nola ingo du. Etxean ez da labea behar duzue, horrelako erretilu bat, horrelako borobila karratuan nahi duzuena, sartai bat, eta osagaiak ikuste dituzue, hauetia, gero saltzarako guk egin duguna, ez genuen saioa beteko, baina, eta nik gaur pistatxo gotako izkiot, ni horrelako zerbait barruan koska iteko gustatzen zait, baina sartu alde izkiozue, urrak nahi izan zero, ero ez sartu ezer, zuek ikusiko duzue, ero betu. Udareana, makatzana... Makatu eta ontsa esan duzula pistatxuak, ez dakit pistatxu izagun, gero bilatuko targaziz eta ekutzeko zut. Bakitzu zein dan nire pate guztokuena? Bota. Almogrotea. Ke pelota. Gastan, Bai, zigorrekin zain justo, gaur, denboraldixa azteko, nik uste dizan zara lehengo programi edo bigarrena? Eta hauza, irriparrearen fruta. Pistatxua, beti dago irripartxo. Ze politxa. Beti ez, batzuk itxita etorten die. Horrek ezin diegan, baina. Gibela hemen, zu altzatu diot, gibela bertara gota, almogrotea, Alesek gabonetan almogrote egin zuen, Bai? Bai, zuek ikusi, EITB nahieran, eta batxorieneko lehengo programi izan zen edo bigarrena, uste dut? Bai, erzeta laburra, sartu denezukin zen unluze eta... Hori da, denboraldia hasi da hori, gutxira ingauen errazta da oso goxua. Bai. Eta hori da, pate bat, tomatia eta hauntz gazta zaukana. Berez, vegetariano bai, egon leik ez, lehen esan dugun borezaz bezala, humusak, patiak die, inzeike bebai olako barren gorrixekin, edo beste perretxiko batzukin bebai, patiak, ez danetarik. Pasta, frantzesez zen nahi du, pasta, ore bat, ez, hori ingo duen. Guk hemen, bi buelta, patxarra, batzuk botatzen diote patxarra ere gordinik, nahi dut esan, hemen zuan sartu beharrean, hartu osai guztiak sartu gero hemen birrintzeko gailu honetan, eta lurrundu gabe, ni fuerte iruditzen zait. Nik uste dut horrela, irekin aldi batekin, hobeto geratzen dela. Indarrak entzen diogu, saporea utziko diogu, sua itzalduko dugu, txak. Eta hau, listo. Oin, falta dana da, ni, mugu naiz, pistatxo batzuk zuritzen, hau, ostutzeko pixkatemen, eta hori izango da, birrindu, eta behin birrindutakoan, gatza, piper beltza, eta gero hor, botako izkiot, pistatxoak. Baina, kontu kontari jarraitu aldugu, Patri? Bai. Oso ondo. Da zuri zein da holan gixen gustatzen gatzuna, edo zara foie grasa gixen gustatzen gakona, edo patia normala, serrixana, atiana? Hombre, ni aukeran foie jaten du, baina egia umei jartzen didanean pate ogitartekoa, nik batzuetan egiten diet umei ogitarteko horrelakoa, eta ez batzuetan horrelakoa. Holan, puntatxo bat zu jateko. Puntatxo bat niretzako. Gero, da zuk eitzen dozu etxien, edo eros dozu arate gixen, edo zeitzen dozu? Zein, patea? Bai, patea, hau eitzen dozu? Ez dut egiten, erosi egiten dut. Egia nik hortan, dena, jenteak uste du sukaldarietan aldan etxean egiten dugula, ez da gutxio ere, eta etxean, hori, galdera hori askotan botatzen digute, eta zuri ere botako zizuten, etxean zu eze jaten duzu, beti horrelako errezeta super, ez, guk etxean dilista jaten ditugu, arroza jaten du txirlekin, hori da, zue jaten duzuen berdina jaten du. Bai noizean behin, aldatzen dugu, eta gauza bereziren batero. Baina bestelan, etxean egunerokoa eta patea erositen dut baita. Eta gero, azte burutan oran zeu ze beretzixa, baina etxean pizzak egiten ditugu, hamburguesa egiten dugu, eta tomate saltza nik egiten dut, hori bai, eta gauza batzuk oinarrizkoak gero, bai, baina pateak esan duguna. Onak saltzen dituzte, ez da horren garestia ere, Atzoko nintzen Carlosekin, nire baskulineaiko lagunakin, eta berak esan zuztan. Beitu, naiz eta ni sukaldarixa izan, ez dut sekula etxerako ostore batein. Eta lanerako bai gutxitan. Baina, ostorea egizan nik ustut etxean ez du laiten, inor, nik osteleitza eskolatik atera nintzenetik, ez dut ostorea inoen. Guk horrek, kruasanak eta napolitanak eitzeko Pariseko kurtsuan oin gauen ostoria, baina eskezkenian, inbida,
gurinakin, gero tolestu, gero ez dakit da. Temperatura ere, bueno, fokoak oso ondo ezaizkio gustatzen, ostorea freskuran hobeto goten da. Temengo beroarekin... Gero, arrabolakin lana inbila, bai. Beraz, bueno. Hemen etorri ziren, markinako gozotegi bat uste dut zala, eta ostorea eta animatu zen hemen egiten. Eguraldia bero iten zuen. Eta, bueno, gurin guztia ateratzen hasi zan, eta egia zan, Makal egon zan. Bai, hombre, normala, balditzak ezien hoberenak, inundik inora ere. Hor, badaude, jatetxe askotan, gozogintza dagoen tokian, gozotegiko gauza egite oskailu daukate, eta 12 gradutan lan iren dute. Hau da, jun behar dela, beti ondo jantzita. Bueno, birrinduko dugu ja gure pateko gibela tipulatza eta baratxuri hemen dauzkagola, patxar, zorrota da batekin, barrura. Eta hemen, bota piperbeltza, nola esaten hemen, bueltak hasiela, ez? Beldurbari, baina bota, 10 buelta, ze pateak piperbeltza gustatzen zeo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10 esan dut? Bota gehiago. 15, venga. Eta gatza ere, bueno, gatza neurrian. Lehen bota dio tipulatzei pixka bat. Eta oin, hau besterik ez da inbehar, sartu horrela. Hartu gure... Eta hori, laban inbida, baino Maria baino Ez, labean. Holan, labean. Aluminio paperarekin bai, ez taluko diogu bestela gainean olako geruzatxoa diken da. Ez bestela erre itxen da, bizkotxo bat eta egin dozun moruan, azkenean gainekoa geratzen da, urre kolorekoa edo marroiska. Eta hau bidago kostratxo bat ingo zitzaio, nolan. Eta listo. Hau bai gordini jaleke holan, ez da? Nik, xeanin egin dut, proba egin dut, eta probatzeko gatz puntua. Horrela. Eta hau, kozinatu gabe, salteatu gabe, bai, holan gozua. Bai, ez da, zer azkenian, hori, ona egon bida, Horrela bakarrik, padre jateko. Holan pate bada, bai, krema bada, eta hori gultzezeke hogi tosta batzutan. Lehengunean esan ginen, patre. Zuk eta, gure etxean gibela gutxi inda jaten dala. Bai. Behiana, jaten dugunean, behiana gutxi inda jaten du. Eta... hau... hoi askonak eixo gutxi bida. Bai, bueno. Ara gixanata. Inoiz, korrika eta presaka jan izan du bolan pixka de... Eta pistatxua? Botatzazu hori... Oin botako da diatemen. Hartu, eta txak, baten geratzen bazait, botako diot, bat... Hasinek aizinen zu. Seguro zu, bat edo bi. Hemen da. Pentsatu dut hartu dituzula zuritutako, ja. Ez. Ba, oin, hau zahalduko dugu hemen. Pistatxoak. Gainetik. Gainetik bota bizket, eta nastu dingo ditut, danean barroti nahi du geratzea. Oso ondo. Gero egin zeikena da ez, pistatxoak olan satitxu irin bat izango basan moruan da gainetik jarri. Bai, behitu. Igual, akusuko dugu, Ze ona. Bueno, labea eundalaro igradutara jarrita daukat. Goratu beti labea erabili behar dugunean. Danek bieko dauden boria, holan... 45 minutu. 45 minutu. Bai. 45, ordu bete, ni 45 ondo geratzen dela badaki. Eta esan dakoa, aluminio papera. Honekin, ingo dugu, nola izango zen, horreko bilkari bat. Tapa jarri. Eta Maria baino ez ezer, labera, horrela, bere hortan. 180 gradu, ordutxo bat. Eta bitartean... Ingo, gemulat, saltza. Gemulat, saltza egiten joango gara, ez daukala ezer, osai guztiak. Txikitu, nasi, eta eronekin atera zerbitzatu. Azkenean, hori, remulat saltzanik, behintzat, enauen ezagutzen, ez dut izena entzun sekula bez. Eta zaukitu duzu hortik. Irakurri dut, izaten dela pikantia. Pikantia, beraz, gustoko izango dut. Eta gero, aragisak eta arrainak aldamenin jarteko erabiltzen den saltza bat dela, geixau Europa iparraldean erabiltzen dela, da Mediterraneoan horregatik igual, ez dugu hainbeste ezagutzen. Eta hori, probatzeko desietan nau, zeholan osagaixak bakarrik jarritxa gustatzen gat. Antxoa, oso gustoko daukat. Ziapea, asko. Ospinak, asko bai. Bera izango da, holako maonesa zako bat? Bai, maonesa oinarri moduan darama. Ingo du maonesa bat, hartu, arrautza... Eta bai, da, errezta frantzes bat, egin dugu patia, egin bihu gemuldat, saltxa. Boi. Eta, bueno, gero bai, aipatu bidugu, bagetana.
Oin, bakitzue bageta dala, bueno, UNESCO sari bat daukala. Nik pentsatzen UNESCO sari bakarrik aukizaikela eraikinak eta holan munduko lekuak. Jakiak eta horrelako oso ohikoak baldin badie, baita ere. Bai, hori. Da, frantzesez txikitan gogatzen ez, gu iparraldera desente jote ginen, eta lehenengo esaldia esan nuena frantzesez, aita hartu eta han baget, kanpina. Benetan? Han baget. Eta hori geratu zera, eta ja hortik joten nintzen, eta bonjour, danik, han baget. Zela ezinen sukalderixa izan bier. Zela ezinen sukalderixa izan bier. En fin. Horakoak guk entzun izan ditu, eta, bueno, bageta, ez, gure betiko ogi barra, izan. Bai, gure betiko ogi barra hori luzenga dana, eta bakarrik izan behar ditu, lau osagai, da, bueno, ofiziala izateko, ez? Eta izaten dira irina, ura, legamia eta gatza. Bai. Hoi bakarrik. Batzuk azukri botatzen dut eta dana. Bai. Eta, bueno, hori, ez? Azkenean da, gizariaren ondare kultural inmateriala. Esan dago erakundiak, hori oso garrantzitsua dela, eta bageta, hor dau. Tengo gunean, hemen, beti jartzeu gure adibide, gure julen, ezkenean gero, gurekin azarratu bida gure gidoilarixak, eta berakin berbetan lonan kamaratik kanpo, esaten zuztan, lehenko gunean, joen zala okindegi batera, eta ordainu zabela, €1 ogi bat, apentsabakola garestixa. Eta nik izan zen ogi terdi, da, presio bat oso normala da, oso jasangarrixa, ogi baten dako. Ogixa, ona izaten badanik, 3-4 euro pagatzen dut, ezkenean erosten dut, ogixa... Ogixa erosten goaz. Ogixa. Ez dana normala da, erostia, ez dakitoki batzuetan dauden moduan, 60 sentimetan 2 ogi barra. Bai. Ez, hori ez da normala. Ez, hori txikle bat moruen izaten dira, da horrekin dago azkenean, gure okindegi tradizionalak eta gutxinaka desagertzia, ez? Azkenean kompetentzia brutala da, ze jende asko juten da, hori supermerkatutara eta hola, ogixa erostera, 30, 40 sentimotara, eta ez dago apresiatzen zelen, egisa esan oitxura sala, joetia okindegisetara egunero da erostia eguneko ogi freskua. Egunero. Eta ona, baina gaur egun jendeak beste gauza batzuk apresiatzen ditu, igual, ez dakit dan erosotasuna, ez dakit dan presixua, ez dakit dan, nire uste zapore falta edo horrek ez dauka ogi zaporerik. Ogixa. Bai, eta gaur egun gainera okindegisentzako, bai izaten da, elektrizitatean presixua, igo da, irinan presixua, igo da orduan. Presixo on bat emoteko ogixai, ordainu bida. Nik eroste dut normalien, ez daukoten ez denbori egunero joeteko okindegira, eroste dutena da, ogi on bat, normalian ogi haundixa, baserriko ogixa lehen izaten zan moruko lehen haundixa, eta itzen dut xerratan moztu den doztie hor bertan, okindegixan, eta gero izozkailuen sartzen dut. Eta gero egunian bertan, 2-3 xerra edo janbiotena ataratzen dut, eta hor beti aukitzen dut ogixa ona. Guk hemen, txorrienen onzien, panarrakoa erosten ditu ogia, eta hori baserriko ogixa hori, olako bat hartu, eta egia da, niri 3 egun irauten dizkit, baina 3 egun, eta juten egin mozten, eta 3 egunetan ondo dau. 3. egunean agian txigortu egiten du pixka bat eta, baina hori da erabiltzen duena gozaltzeko eta ogitartekoak egiteko, barra bat erosten dut, baina hau barra saltzen dute, eta aldea dago. Bai egiten duena, barra erosten dudanean, bai egiten dut ogitarteko tamainan moztu, eta izoz gaioan izate ditu, orduan goizean. Atara, eta hori erabiltzen du, ogitartekoak egiteko. Nik barra, asteburutan eta etxean egoten manaz, hartzen dut. Normalian hastien zir, hori ogixerrak, eta hartzen dut. Algortako amasarte labien, oso ondo itxen da bela lan, eta gero Bilbora noienean hartzen dut hor dauen okindegi baten bebai. Bueno, remonda ditxeko, kaparrondoa da gauza bat egia da, nik kaparrondo golan bakarrik jatuzu. Hoxu bedauz. Ez? Nien oso salea. Baina saltzai ero, olako gauzei ero... Matutze gazitasun puntu ere, tartarrai. Tartarrai, emoten da olako bizi puntu bat. Bakarrik jateko, inoiz ni toki batean, atea zizkiaten holan jateko, eta no, kaparrondoak. Olibak bezala, edo... Baina ni, ospinetako gauza. Ospinetako gauza, hori da, eta baina zaporea dauka, berezia, baina gero egia da horrelako saltzetan, ematen diola olako indarra eta nabaritasuna. Eta lehen esan duzuna hori, okindegiak eta izten ari direla eta nik egia da, lagun okinak eta asko dauzkat, eta askoak usartik gertatzen ari dan, atzetik ez da torrelako inor. Jendea, okinan lana oso horra. Azkenean ordutegiak direnak, goizeko
ordu txikitan jaiki. Eta gainera, zabaldu bizula aukin da gisa. Egunero. 21 eta batean ez dute zabaltzen bakarrik. Baina bestela bai, da bestela jendia auki biozu kontratauta, eskenean, hori ez. Zuk abuztuen gure gozu 10 egun joen oporretan, eskenean norbait auki biozu, ogixa itxeko da ogixa saltzeko. Egon itzen... Edo itxi, baina, bueno... Okindegiko bikote batekin, eta esaten, gure okindegia eta hemen ez dakiz zer, da lana oso ondo iten dugu, behitu, eta semea, 26 urte zeuzkan, semeak, ondoan zegoen, baina nizuekin oporretan sekula nahi zuen. Ja. Sekula, eta 26 urte zeuzkan, sekula esan joan baita. Orduan, hori, badantza baten jarri behar da. Bai, hori da, orekatu egon bida, bai, baina hori nik uste dut lan danakin pasatzen dela, eta nik hori adikzioa daukatela lanari, osea, ni enazoi munduko adibiderik onena, baina eskenean nik uste dut orekatuta egon bidala, bizitza pertsonala eta lanan arteko, oreka hori. Hemen, ziapea, estragoia, pixkat, koiadaka da lehor bat. Estragoia, bai, emateotza pikante puntua? Eske gidoien irakurri dut, baina pentsatzen hauen. Ni pikantea, ni gero botako diot, oliba olio hori, min hori botako diot, baina nik pikantea egin nire bertsioa behintzat, ez da, izango da, bai bizia, azkenean dauzkolako osagai hau, baina pikante ez da izango. Eta, oin da dago, oin nahaztuko dut, perexil pixkat ekarriko dut baita gero gure baratzetik, labeko ahi orain di falta zaizkio, 30 minutu. Egin da dagoenean, atarako dugu, ostutzen utziko dugu, gero buelta eman, moldetik atarako dugu, eta zerbitzatuko dugu, ogi gainean, gure saltza berezi honek, lagunduta, o aldamenian, okusiko du. Ondo. Pungo da probatzen. Nastu. Perrezila gehitu diot, eta hemen... Eta hori patiakin zerbitzatzeko gomendatzen dozu. Osa, lagungarri bezala, holan... Bai, bitxia iruditzen... Patia da gero saltzia? Ikusi nuen, telebista programa batean... Koiaratxo batean. Zukaldari bat olako, eta pate bat egin zuen, ez da izeren alzan. Igual gero arrainan alzan da, arrainanak inoboto doi hau. Eta olako zerbaiten gainean zerbitzatu zuen da nik. Segatik ez? Bai. Probatzea izango da. Egia da, patea probatuta daukadala nola ateratzen den, baina honekin kombinazioa egia esan ez. Orduan. Eta lantaldea probatu du eta baleko eman diate, orduan... Jarriko dugu hemen. Txak? Hondik enden gizto. Aputxo bat garbitzu bio. Hau agarbitzuko zut, Eskerrik asko. Zuk bai zu sakrifikatu. Geixo da. Zikinio. Hola, nahi dugula esango dut, listo. Apura txukun jatzitxa. Hola, eta jatetxietan, ez? Zoran patia. Jak, bai. Da gero, ogitxo batzuk. Ogitxo batzuk hemen, jarriko zuen. Ogiak, gu moztu ditugula gaur, makinan, da txigortu ditu. Pikante puntu, oso gozua. Zeine pateak. Bai. Patea badako, piper beltza. Hauka, bai, igertzen da. Berdu pixka bat. Eta, hemen, tak. Joan gehitzen, gehiago aten da gehitzen. Horra, eta txapotako jo, golatxe, nekoa. Hemen daukazue gure, saltzan izena zuk esan, bale? Gure, oiasko gibel patea. Remulat saltxarekin. Oh la la, mon dieu. Oh la la, mon ami. Guazen da estatzera. Bueno. Venga, hartu gixea. Koiarekin ondo, ez? Bai, ni gustat ondo. Txak. Ez da geratzen horrek saltzen dituzten moduko krematxua. Artisaua. Artisaua, hoxe dala artisaua. Saltza oso no. Bai. Eta honekin joten du. Ontsa zangotzut. Oso ona, Ona! Oe! Eta zuko nahin patri olako... ez, Inglaterrara goaz, ez? Oh, Mondier! Mondier era frantzez, bai. Oi, sos. Zein behar du. God save the Queen. And from La France to United Kingdom. Erresuma batura goi esela Frantziatik. Eta hango erreseta bat. Ekarri dutzuet, gaur, Coronation Chicken Sandwich. Zer nahi da, esan? Coronation Chicken Sandwich, eske, bueno, erregina,
Isabel bigarrena koroatu zauenian, inzalen sandwich hau. Orduan, coronation sandwich deitu zotzien. Coronation oiaskua. Bueno, oiasko errezta bada saltzan da, gero ogitarteko baten bitartian saltzen da, kontako zuzelan itxen duten errezetia, zen ikustot geixau argitxuko zula gauzio. Bai, oin bertan hau, Isabel bigarrena. Hasiko gara tipula erregosten, eta gero tomate kontzentratua, piperrautza eta kurria gehitxuko. Gero ardua bota, limoi sukua, oiasko salda, eta hori kosinauko zu bizian minututxo batzuk. Gero nahaztuko maionesa, jogurta, marmelada, ziapea, eta gordetako saltxan apurtxo bat. Oiasko erreakin eta almendrakin nahaztuko, eta gero ogixerrak zabaldu, gure betegarrixakin bete, letxuga jarri, eta ogitartekoak zerbitzatu. Ostra! Maionesa marmeladadekin, hori nahi du probatu. Horregaz geratu nahi proba, iltsatu zaitemen da, zuek ere bai ez da, Erantzunkizunak Isabel bigarren nahi baina, oija baten bitartez izan biko da. Bueno, a ber, erresuma batuan bakarrik ez dala jaten chip and fish. Fish and chips. Fish and chips. Eta ordenak zer ikusi dauka? Asko aldatzen da. Ordan, chicken coronation ezin zan esan. Ez. Coronation kitchen. Hoi da. Kitchen gaina da sukaldea. Magic English! Jarritu itzeiden. Hau, a ber, blokeatuta geratu naiz. Marmelada eta maionesa nahaztu behar ditula. Zua zizara marmelada, Ricky Martin, ez dakiz eta ja, lia bintzara. Chicken line. Badak izugu chicken line erabiltzen dugula bizikleta munduan. Dauzkau saltoak eta hori, eta norbait ez bada usartzen joaten saltoetatik, dago alternatiba bat aldamenetik, eta hori deitzen diogu chicken line. Oiaskoan ibilbidea. Vale, orden chicken. Kitchen da sukaldea, vale. Chicken kitchen, vale. Bueno. Gainera, Dabil barre itxen bat, edala oso internazionala, Super. Advanza daukata. Patri, konturatuko zinen moduan, txiloeko bidaiak eta irandiratik egiten duen, ingles ez da eskerrak, hor aurrean parrezka daukagun, zigorrin inglesarekin, bueno, egia esan etziren aspertuko, herrialde bakoitzako turismo bulegokoak, gozeakin eskinen hilko, iritsiko ginen hor baitera. Azkenean, oiasko sukalde batera helduko nintzen, eta zerbait jatekoa batean erosten egon. Vale, hau, kipula erregosten, eta gero, ona tomate esan duzu kontzentratua. Ona tomate kontzentratua, eta gero kurria eta piperautxa. Orduan, lengunean prestatu zenuen, oiaskoa kurrierara. Honek, badauka zerbait handik? Ez, botatzat kurria apurtxo bat, eta dauka zapore bat kuriosua. Ez nahi gustatzen jate, gozue dau, baina hola, apur bat txarrik erixa. Ez dakit hau zerbitzatuko zauen, Isabel bigarrena koroatu zabenian, bera gustatzen jakolako edo segatxik ingo zabien, baina oso ospetsua da, erresuma batuen eta saltzen dabe supermerkatu askotan, potetxotan, gero sanguitxetan betetzeko, eta jatetxetan, eta geixo tabernetan eta asko izaten dabe. Beraz, hori. Berez, entzalada moruan jaten da, Errusiara entzalada bat izango basan bezala. Holan maonesiakin eta oiasko erreakin eta holan koiarakadaka jaten da. Eta letxuga putxo batekin. Baina batzuk ogitartekotan eta sartzen da. Nik egia da lehen bagetan inguruan hitzein dugu, eta hemen guk gehiago gara ez baget, ogizaleak, ez? Eta egia da hemendik kanpora joaten zara, eta horrelako moldeko ogia pila bat saltzen da. Eta ogitarteko bat eskatzen duzu, eta ogitartekoa horrekin iten dizut. Eta niri da gauza bat, a ber, ogitartekoa, hori da. Hau txigortzen bozu bai? Bai, txigortuta beste gauza bada. Baina ala ere, ez dakit, oitu garenak ogi batekin holan, gaina luzea eta daiola holan, heltzeko eta daneako hobea da ogia. Eta hemendik kanpora egia esan, dana ogitartekoak eta sandwichak egiten dira, eta, bueno, zengo dugu, gusto kontua da. Ogia hemendik kanpora aurkitzen da asko bageta beharrean izaten dira ogia hundi horiek eta xerratan moztu behar izaten duzu eta sandwichan zeko zerbatein ogion batekin, baina heltzeko eta ez da berreinan eretzako. Bueno, honek bebai, honek igual aguatzen dut dau esetasun geixau. Da, igual erosua da bebai eramateko eta hemen daukau da saltzia hasiko gara eitzen, ez? Hau erregosten dan bitartean. Berez daukau maonesia eta jogurta ja nahaztu ditxu dala, eta hemen daukau albertxiko marmelada. Berez itxen da manguakin. Ean, estatu batuetan, ez erresuma batuan oso ohikoa da mango txutnia. Dala holako mango mermelada bat. Eta hemen, saiaua dan eze aurkitzeko, guk albertxikoan agotako zau. Claro, eta hori azkenean, bueno, hau izango zen, ez? Honi ospintxorrota bota eskero, ez? Txutneia badira gozo bizi holan, ikutu bat, eta
txutnei askar bat eiteko igual ospin txorta, baina, bueno, maonesa berak badauka, ez? Horregatxe gero honei bota ditzau limoizukua eta ardaua. Berez, nundiko jesen, ondo. Kipule erregosita, horra... Hemen txaukat, oi asko errea, hau atzoin nauen. Eta gero desegin nauen, etxien. Hau, oi asko errea. Oso, no? Soberak inekin inzaike. Bai. Nora bisatzen dabil. Notzi du piztuta da. Bai. Hau, oi asko errea soberakinekin edo aproposin zeik errezeta honetarako. Horretarako nik indotena da oi asko oso bat hartu. Eta oi askoekin... Labian erret, bueno, nik krokpotian inot, baina labian bebai egin zeike. Eta hori, limoi zati bat sartu ipurditik. Bai. Oliba busti, gatza, piperbeltza. Eta... Zatxak, hori, erretzera. Oso ondo. Bueno, esaten da, errezeta honen jatorria atorrela, 1935 urtean Jorge Bosgarrenen jubileoarekin bateuta, horre asmatu zuten jubileo oiaskoa. Jubileo zea, jubilazioa? Ez da kontuekin izango da, ez nik horre gauzak galdu ikena, bakizu. Eta hor, zegoen errezeta jubileo oiaskoa da, horren esan zuten, bueno, erregina, hemen oin korbatu behar dugula, antzeko zerbait atarako du, eta errezeta hau asmatu zuten. Baitu. Baina, bueno, bat ero beste, seguro goxua. Osa, berez ez da erregina igustatzen jakoan errezta bat salako. Auskalo, galdet, bueno, ja ezin digu galdet. Hori, lehen esatzen, odi jabaten bidez edo. Bueno, oin gaina ezin esan Good Save the Queen, ez? Oin, esan bida, God Save the King. Ostakit, ni nola... King. Burger King. Bueno, jale. Jarraitu ezagun. Hemen txedaukau. Inglesezkoa da hori itzori. Piperratza, mina ero gozoa? Gozoa, kasu honetan. Gozoa, eta hemen kurri apurtxo bat. Bai, sartu ditzau, eta gero hau, bustitzeko, ardo zuria. Bai. Wow. Eta, oi asko salda, apurtxo bat. Hau jango da, apurtxo bat, erregosten. Vale. Eta hau nundoa gero, Patri, saltza moduan izango zen, ero... Ez, hau, ona... Horra botatzen da bai? Bai, koiaratxo apurtxo batzuk, ero bebai, ero estia. Puntazo bat, Eta honei geixau, bota bijako, limoizuko bebai, apurtxo bat. Hombre, ez da, hola, momentu batean, sandwich bat, ez da gizu esatu zoa, sandwich bat hartuko nuke orain. Zeo askarra, hola, nurdai estiku da gazta, ez. Ez, hone, ja... Bueno, hau, seguruenikan, ez dakit aukera izan zenuen, baina prestatuta nasketa hori, prestatuta saltzen dute? Bai, saltzen dabe supermerkatu askotan. Eta nik supermerkatuko ez dut probau, baina probau dut, jatetxe baten olan, taberna baten probau nauen. Bai. Hori, sandwich bat hartu. Eta gozu esauen, egiz esan. Esakon hori gazik oso puntu hori. Eta bona, siapea lehen astuin jatela. Hemen siapea botako zaue bai. Eta, almendrak. Almendrak bai dauzka eske. Hau da, ematen dago hau... Despensa ireki, Oskai beireki, zer daukau, venga. Hau, Isabel Bigarrenan errezetia baino, ematen dago gure Julen gidoilarian resakan sandwicha. Bai, hau da, baitu, goizaldeko bostetan etxea iristen zaenean, eta, venga, zerbait sartu, zutak izu gurasuek esan dizute, zerbait sartu inbar dala, sabelean, eta venga, hartu hemen dipizkatu lan, da, hauan nasketa hori, da, hau. Bueno. Baina esatarte amadau txarra ez dago. Txarra ez dago, hau, hemen utzikot. Eta saltza honen, atartzen bastazu koiara bat, botakot zau, koiaratxo bat. Nik ez dakidana, ze zapore gaienduko dan hemen, ze azkenean, ja, hagoak izango da horre, horako... Mila gauza izango jo gure... Ontxe, experimentauko. Hau zapaietan burrukan. Txabal. Hau bera bakarrik, Hau berra do. Osua, Baget bat, meset, han baget. Bueno, banik, kasu honetan bageta daukatzula guztoko, baina sandwicheko ogixan zerbida dutzut. Eta berez, bai, eskatuko zut, plater bat ataratzeko. Bai. Eta gure sandwicha prestatuko. Txikitxo baten ikua o handi baten? Bai, holako baten. Bai. Orduan, jarriko. Ogisa. Letxuga osto batzuk. Vale. Holaxe. Jak. Gero bete garrixa. Eta, kontauko zu hori etorri zanean... Bai, bello, 100 urte lehenago egin, koronazio baino lehenago, eta Donostira etorri, eta hor Isabel Bigarrena, baina, bueno, jau,
Espainiar estatuko etortzen zen. Hor badago anekdotaga bat, egun baten pasioan zebilela, eta, bueno, estualdi bat sartu zitzaion, eta Patxillardegi baserriaren paretik pasatzen zen, eta, bueno, utzi zioten sartzera, eta oso ondo zaindu, ero hartu zutenez, erreginak beraiekin izan zuen olako detaile bat, eta olako plaka berezi bat jarri ziten baserrian, non, bueno, bertako semeak hortik aurrera ez zuten zetan, jun behar soldaduzka itera, eta, bueno, olako gauza bereziak Euskal Herrian baditu ere, erreginekin. Ez dakit eskaini zeten hau Patxillardegi. Ontxe, eta beste platu bat, zehau geretu da apur bat... Txikitsua. Bai, txiki sakaratu da. Hau da, gure Coronation Chicken sandwicha, hemen daukaguna, eta, bueno... Eta gure kitchenean jango dugu. Gure kitchenean jango dugu. Probabiko da, zelan hau indogun nahazketia. Eta zuk esan dozuna, ugi hau txigortu eskero ez, Patriz, hartaiatik ere pasauta. Asko zu beto, baina berezan, holan jaten dabe. Hau, oso hona. God save the queen. Enuk esango ze zapore gaientzen dan, erra, hau. Hoi eskuena edo. Bixer gauz, edo etzi, edo asterenien. Edo auskal ondoz. Agur.